Kirolaren inguruan mintzatuko gara, gure gaurko lehen elkarrizketa honen barnean, izan ere eskubaloia, nesken eskubaloia gutxienik, azken urteetan oparo dago, Euskal Herriari dagokionean, jadanik Itxakoren, beraberaren barrakasta horiek ezagutzen genituen, beste talde bat daukagu aurten, ohorezko maila horren barnean, Etxebarriko Kukuilaga izango genuke, eta bertan ditut, talde hortako kideak, Maialen Agirre como eskorta, Ainhoa Zabola jokalariak, Gorka Garzia, direktiboa zure kasuan, Gabon eta ongi etorri Amaiga Telebistara. Gabon. Ipatu dut, hirugarren talde bat badagoela, ohorezko maila horren barnean, iaz igo egin zineten, eta urten, erronka komplikatua badaukazue, ohorezko mailako estreinaldiko denbora da horren barnean. Ez dakit, partiu batzuk jadanik jokatu dituzue, zeintzuk dira sentsazioak momentuz? Lana egin dugu eta egunero lanean gabiltza puntuak lortzeko. Eta, partidu bat ondo irabazin genuen, eta besteak, saiatzen. Printzipioz, denbora da hasieratik salbazioa markatzen zen duten, lortu beharreko helburu bezala. Ez dakit, oraindik ere, hori mantendu egiten duzuen, posible izango den hurrengo urtean ere ohorezko maila hortan jarraitzea. Bai, lanean gaude hori lortzeko, eta nik uste posible izango dela. Pero mintzatuko gara, taldearen orainaldiaz, etorkizunaz, edozein kasutan, Kukuilaga talde berri xamarra bada, 80. hamarkadan sortu zena, esan genezake ez bairik gabe, urten lorturikoa klubaren historiaren erronka edo arrakastarik nagusiena dela, ez? Bai, hori da. Ja, darabate 2 urte hor saiatzen igotzen badira edo ez, eta azken urte honetan, behintzat lortu dute, eta arrakasta handia eduki dugu, hor Etxebarrin, Bizkaian, eta nik uste dut Euskal Herri osoan. Eta, mantentzen bagara eta jarraitzen badugu beste helburu desberdinak lortzen. Igoera, pasan urtean, denbora diriratzu egin zen duten, igoera azkenean korapilatu egin zen, edozen kasutan tramite burokratiko horiek medio izan zirela, hortxe zaudete, handienen artean. Ez dakit, zuen egunerokotasuna aldatu egin den, erronka berriak etorri egin dira, ez dakit, nabaritu egiten duzue, orain exigentzia gehiago badagoela, zenbat aldatu da zuen egunerokotasunea? Lehen gutxiago entrenatzen genuen, baina oine partioak eta ziagoa dira, ekipoak eta askoz fuerteagoak eta hor nabaritzen da, ez? Baina, uste dute ondo gaudela eta pixkanaka lortuko dugula nahi duguna. Eta Kukuilaga esan beharra dago baita ere, betidanik, nolabait, arrobi talde bat ere izan dela, ez dakit orain ohorezko baian zaudeten honetan, esfortzu bat ere egin behar izan duzu, ez? Eta nolabait, kanpotiko laguntza hori beti ere beharrezko izaten da, ez? Hortxe goian zaudetenean. Aurten etorri dira hiru atzerritarrak, eta Gasteizko beste neska bat, eta orduan, behar da, maila igotzeko edo entrenamendu hobeagoak egiteko hori behar da maila hori. Baina, hor gauz, hemengo neskak maila hori ere igotzen nahi dira, eta etortzen badira neska berriak, lortzen badut ere. Eta jokalariak nola ikusten duzue, kanpotiko laguntza hori nabaritu egiten da, plus bat suposatzen du? Bai. Laguntza denak onak diez. Dozen kasutan, naiz eta kanpotik etorritako laguntza hori hor daukazuen, nolabait sustraiak ez dire inola zer aldatzen, aipatu dugu, nola Etxebarriko jatorri hori ez duela azten Kukuilagak, uste dut oraindik ere, taldearen gehiengoa herrikoa bertakoa dela, ez? Bai, batzu bai. Eta besteak ingurukoak, azken finean Euskadiko jende pila dago, eta gero hori Gorka esan duen moduan kanpotarrak, baina... Gorka uste dut hortan ere, zuek nolabait taldeari nortasuna zigilua mantentzearen inguruan, nongotasuna asko zaintzen duzuela, ez? Azken finean, herriari oso txikita dagoen kluba dugu, eta zentzu honetan, naiz eta hor goian basaudeten, saiatu zarete, ez, mantentzen. Hori da. Etxebarrin, orain, 153 neska daude, eskubaloia egiten, eta zuk esan duzuna, hortik 1998an, 93an hasi ziren bi talde, baina ez, eta orain 14 dauz. Eta hori, nahi duguna,
hori hipotetikoa da edo hori guztiek nahi duena, ezta? Talde guztia Etxebarritarrak izatea, baina hori ia imposiblea da, eta bueno, saiatzen gari, Maialen esan duena, Bizkaiko jendea ekartzen, Bizkaitarrak nahi badute ohorezko mailan egotea, erakusten eta nahi badute puntatzen. Aipatu diguzu zein den, taldean daukazuen neska kopurua, eta bertan jadanik iradoki diguzu taldearen nortasunaren beste bereizgarri bat. Izan ere, zenbaitetan mintzatzen gara nola emakumeen kirola gizonen kirolaren itzalpean badagoen, zenbaitetan, hainbat klubek badaukate nesken tartea, baina batzutan badirudi gizonezko tartearen apendize bat bilakatu egiten dela. Zuen kasuan, hasieratik apustua luzatu zen duten, Kukuilagan nesken klub bat da, eta alamaten du da bere sorreratik, ez? Bai, gu pentsatzen duguna da, hori, maila bat, mantendu nahi baduzu, ezin duzu guztia hartzen, ezta? Orduan, maila hori mantendu nahi dugu, baina nesken arloan. Azten bazara, mutiak hartzen, gero, veteranoak edo azken batean behar duzu jende kopuru handi bat, ezta? Baina azken batean ez da jende kopurua, baizik eta jende ona aukitea. Eta hor gauz zentratuta hori nesken arloan, orduan. Eta bustu hau, ez da egit, esan genezak Euskal Herria mailan ere edatuta badagoela, ez? Lehen aipatu ditut hainbat talde, arrakastak lortu dituztenak, itxako daukagu. Batez ere, zentzu hortan ordezkari nagusi, ez dakit, potente dabil azken aldian, ez? Emakumeen eskubaloia, zuek ere horren ordezkari zarete, zentzuk dira sentipenak? Itxako kriston taldea daka oso ona, eta aurten ere ligan hor goian dabil, eta beste taldekiko diferentzia handia duka, eta oso... Ez dakit jadanik Euskal Derbirik izan duzuen, edo lehiatu dituzue jadanik, ligan tokatu zaizu Euskal Derbirik jokatzea? Bera-beran kontra bai. Eta ez dakit zein izan zen emaitza, oraindik ere... Lehenengo partida izan zen, bai. Galdien genuen, baina... Bueno, derbi horiek bereziak izango. Euskadiko Kopan partidu ona izan zen, hor egon ginen irabazten, iaia, eta igual, azken batean, azken 5 minutuetan galdu genuen, baina hori izan zen gure lehenengo partidua, horrezko mailako talde batekin, eta hori, sensazioa ona izan. Baina gero, ligan, ja desberdin izan zen. Aukera gehiago izango dituzu, ez? Liga luzea da. Gainera, asteburu honetan beste partidua bat daukate, bera-beraren kontra, amistoso bat, eta a ber zelan. Lehen mintzatu gara, nola Kukuiagaren proiektua barneratuta badagoen herrian, eta horren adibide badaukagu ere, klubak bere baitan daukan eskubaloi eskola hori, hainbat neska hartzen ditu bere baitan, lehen dipatu dizkiguzu, zenbat ziren? Eskola, neskak guztiak 153, baina 100 neska egongo dira eskolan, azken batean, bai. Beraz, horrek jadanik inplikatzen du, lekuko hartzeko jendea badagoela, txikien artean ere badagoela interesa eskubaloiarekiko Etxebarrin. Ez dakit nola ikusten dituzuen urrengo belaunaldiak, aipatu duan lekuko hori hartzeko jendea badagoen. Oso ondo. Bai? Bai. Ez dakit, horrek ere nolabait herriaren sentipen bat eta ere hitz egiten digu, nola, segurazki Euskal Herrian barrena inkesta bat egingo bagenu, eskubaloia litzateke agertuko kirol praktikatuenen artean. Inkesta hori Etxebarrin bertan egingo bagenu, segurazki sentipenak oso bestelakoak lirateke, ez? Nabarmentzen duzue, eskubaloiarekiko interesa badagoela herriaren barnean? Bai, Etxebarrin pilo bat jenteri gustatzen zaio. Bai, ez, eta imaginatzen dut orain ere evoluziotxo bat nabarituko zen dutela, ez? Segurezko mailara igo egin zarete, interesa badago, espektatibak sortzen dituzu herrian, edo nolakoak dira inguruarekiko erlazioak? Partidutan ikusten da zenbat ume egoten zen, eta da pasada bat. Jente asko etorten da ikustera partidak, eta umiek goten dira errekten. Kilodegia betetzen da, partidutan. Eta umeak eta gurasoak eta hor dauz, animatzen. Eta imaginatzen dut horrek ere, direktibo bezala, Kukuiagaren kirol apustu honen arrakastaz mintzatzen digula, ez? Azkenan gizarte atxikimendua lortzen da, umeak ere badoaz, interesa sortarazten dute, eta kirola egiteko motivazio horiek aurkitzen dituzte, gorena ikutu duzu, ez? Hori ondo dago, bai, eta hori saiatzen dugu bintzat.
Bueno, eta hemendiko aurrerako erronkak aipatu diguzue, nola salbazioa ikusten duzuen, bukaerako xede edo helburu bezala. Ez dakit orain arteko bideak baliogarriak diren, zerbait konpontzeko bezala ikusten duzuen, ez dakit, nola ikusten duzue zuen ibilbide orain arte, etorkizunaren inguruan, nolako aurreikuspenak dituzue? Bueno, egunero lanean gabiltza, ordu asko sartze ditugu lanean hortarako, eta momentuz salbazioa hartzeko gogoa dakagu, eta uste dugu bigarren bueltan hobeagoak izango dira emaitzak. Ainoa, zure itxaropentzu edo? Bai, total. Eta zu, Gorka, kanpotiko begira da bezala, nola ikusten dituzu salbazioaren erronkari begira? Bueno, hor dauz hiruz palau talde, sartuta hor jeisteko, eta bueno, azkenean bi talde jeisten dira, eta behar duguna hori hirugarrena izatea, edo hirugarrena edo laugarrena. Hor Gijón, Castro, Porriño eta gu gau sartuta. Orduan, hori, azkenengo bi postu horik salto egin behar ditugu eta ber. Bueno, erronka horiek lortzen dituzuen, hurrengo urtean ere, ohorezko mailan zuen toki hori lortzen duzuen. Eskerrik asko hirukote, bertaratu izanagatik, zuen erronken eta historien inguruko kontu guzti hauek plazaratu izanagatik, hurrengora arte. Eskerrik asko. Eta orain erreportajeren tartean murgil gaitezen, antzerkiaren mundura gerturatuko gara, izenburu berezia daukan antzeslana ezagutzeko. Buatxabal.